bai euskarari sari banaketa ekitaldira. Eta hori zehain zuzen ere, Zutairiaren elkarteak, gure elkarteak izan nahi duena. Euskal Herriko ador sozioekonomikoarentzat osagai ezinbestekoa izan nahi dugu. Biztanle guztien artean, euskaraz bizitzeko aukera ematea da. Edozein delarik, euren ama hizkuntza, arraza, ikasmaila edota baldintza ekonomikoa. Banaiz, bagara elkartea. Badako nukleo bat euskalduna dela eta hainbat jatorrizko euskaldunak garela eta hainbat koloretakoak eta hori oso pozkaria da. Kepa Mendia, oraingo Ugazabak, kontatu izan duen bezala, haren aitak etzekien euskaraz, baina maitasun handia zion. Euskal Jaia izeneko programa egiten zuen, Gasteiz Irratian, frankismo garaian. Dutu uste Gasteizko bilakaera beste Euskal Herrietatik desberdina izango denik, guri batez ere euskaldunoi dagokigu erantzun zintzoa eta irmoa ematea. Ziurtagiriaren elkarteak sari honekin eskerrak eman nahi dizkio gizarte mailan euskararen eragile izan delako. Txalo bero bat aitari, tike amonari. Somatzen dut gizarte euskararen alde dagoela, eta orduan badala une historiko bat klak bat egiteko, klak bat aurrera. Baina horretarako denok bultzatu behar dugula, norabide berean.